topaguneko aisialdi eremuan lanean ari diren elkarteak igazko udaberritik aurrera, COVID-19aren eraginez, hasi ziren bereziki biltzen, topagunearen baitako beste hainbat arlotako elkarteek egin duten moduan. Izan da, nolabait gure lana nagusiki harremanen espazioan, aisialdiaren espazioan eremu horretan gauzatzen da, eta halako baten ikusi gehuena izan zen, premia gehien zegoenean haur eta gazteek aisialdiko egitasmoetan parte hartzeko, horiek guztiak erortzen ari zirela. Eta elkarren arrimura eta elkarren aukerak eta beharrak eta partekatzeko proiektuak mahai baten bueltan landuta, hasi ginen ikusten egoera honi aurre egiteko, baina bestela ere, zegoela proiektu sendo bat aurrera eramateko beharra eta hortan gabiltza. Helburua izan da batez ere gure artikulazioa eta sektorea sendotzea, bai tokian tokiko egitasmoak indartuz eta baita proiektu amankomunak ere indartuz. Aisialdian inguruan, ez dakit, hutsune handi bat sumatzen genula, baina ez guregatik, porque hain zuzen berbaizuk aurreko urtean udalekoak atera zituen, baina zehon hutsune bat sektorian, zehon olako, ez dakit, ez ginen inun agertzen, ez ginen inun agertzen. Hemen zoze falta zaigu guri, eta gu honetan nahi geha, eta nola egin lehikeu. Eta luzan topagunetik gonbidapen bat, gaia lantzeko, eta hortik animau ginen, pixkat hausnarketa hori eginetik, ez? Eta hortik da aurrera eduki genuna, prozesu ez hain luzia, emankorra, eta fase desberdin asko eduki ditunak. Ikusten dut topaguneko parte geran euskara elkartiotan aisialdi esparruan lan itzen dugun elkartiok bai saretzeko eta esparru hau sendotzeko eta balioan jartzeko momentua jau dela. Eta egisa da, ez dugula aukitzen aukera hondirik orokorrean beste elkartiekin halako hausnarketak eitzeko tarteak eukitzeko eta gelditzu, pentsau, berbain, beste elkartietako pertsonei aurpegisa jarri, beste elkartietako nolabait errealitate desberdinak ezagutu ere bai, eta danon arteko realitate bat sortzeko, nire ustez ezinbestekoa elkarte desberdinak parte hartu izana. Epe motzian, espero aurtengo udalekuak egin ahal izatea, espero gizarte guztiai bizibilizatzea daukagun umiek daukaten beharraz, azkenean kontziente izan behar gara pilo bat denbora pasa dutela gazteek lehengo sozializazio eredutik kanpo ez dabitzela harremantzen eta horrek euskarari ematen diola edo perjudikatzen diola, ez? Euskara ari da hemen minduta ateratzen. Epe luzera, espero dut euskara erdigunean jarrita duen aisialdi talde bat eratzea, eragile bat eratzea, non benetan hezitzen dugun euskarazko balioetatik. Eta ez soilik euskara egitearren nahikoa den udaleku horietan.